behintzat Euskal Herrian bizitzeko autua egin badezute, edo hemen jaio bazerate, eta ez badezue txikitatik euskara ikasi, arrazoi argiengatik, ez? Pues azkenean gaztelera eta frantsesa oso hizkuntza inbasiboak direlako gurean, gure kaleetan, dendetan, lanean, leku guztietan. Hemen bizi bazterate behintzat, nik uste asko merezi duela euskara ikasteak gure hizkuntza delako, gure arbasoetatik milaka urte atzera egin duen hizkuntza, baina baita ere gaur egungo hizkuntza bat delako, ez? Ematen duelako ez hilda dagoela, edo hiltzera kondenatuta dagoela, baina ez dago hilda. Leku askotan hitz egiten da, eta proiektzioa daka etorkizunera baita ere, ahalegin asko egiten ari gara gizartetik, administraziotik, euskara gaztelera bezala egon dadin, edo inkluso Euskal Herrian, pixkat borroka horretan, ez? Gaztelera eta frantsesaren kontra asentatzeko, ez? Ez egoteko denbora guztian gutxituaren egoera horretan, eta oso hizkuntza derragako, nola zer esanik ez. Eta kanpoan bizi bazterate baita ere, eta ikasi nahi badezute, oso hizkuntza polita topatuko duzu.